Bueno, atzaldean. Esan zuztienien Loramenditxik etorriko nintzen zeo zerraitzen, esan utzien, nik poesia batzuk esaten nik isela eta etorriko nintzela, neure lan batzuk esaten. Baina, honekin hasi aurrekin 2 minututxo hartu bihotzuet, honezkero gizatalde askotan ibilitxakua gare, adin bat badaukulako eta olakulako, eta nik olako teoriatxo bat garatu dut gizataldien inguruen, gizataldiak zela osatuta dauzenen inguruen. Eta pentsetan dut erozein lantaldetan, Loramendi dala, nik eskolako zera daukat, baina izen leike erozein taldeetan, garbi dau taldeetan bizitzeko garela gainera, pentsetan dut lau partaide tipo dauzela, sortzaileak, ekintzaileak eta fidelak dienak, kritikatzaileak, naiz eta eurak ez jakin, hori diena, eta zuntzitzaileak. Lantalde hon batek, sortzaile talde hon bat diedau eta ekintzaile potente bat. Eta horreik eta sortzaileak aurrera eruditzen daue erozen proiektu. Kritikatzaileak ez die gaizki egoten, ze bestie konturak eta die, gauza bat igual dana ez daula ondo itxen, eta ez da egoten gaizki. Eta zuntzitzaileak askotan kanpuen egoten die. Eta beste batzutan barruen mozorrokuta, eta ez dauko bere dutxarra Euskal Herrixen. Orduen Loramendi taldia jopa dutzat, sortzaile eta ekintzaile talde potente bat, eta aurrera honi arte moduen. Horixe zen duen nagoen. Poesia honek, klaro, askotu beto esan zuzkide, gainera itorrakin eta oierrekin, horixe baietz. Eta, lau poesia irakurko ditut, esango ditut, barrixa diez, egoin jako, barrixak. Eta pentsetan dut Loramendi prozesu eta nire sormen prozesua batera zabaldo ezela, eta bukaerak eta hasierak asko dauz poema honetxan, ez belenengoko bizetan. Eta gero bigarren zatikoa bigorretxu du badien. Tartien, eurak euren musika zorlanak eskainiko zuen, eta batera ingo golako gauzatxe bat. Beraz, azkengo gade.
poesia, edo metafora, edo bizitzia, sortu, hemendik arantzagokoa. Bukaerak, aurreko guztia edertzen omendu edo bestela, izandako eder guztiak itzaltzen eta garenak, hasiera on bat behar luke, jarraitzen lagunduko lukeena. Eta izaterik ederrena, bukaeran beste hasiera bat iragartzen datorrena da. Markak, ekitearen ekitez, izatearen izatez edo pasadan lagatzen den lekukotasuna, itsasoak irentziarren. Eguzkia atera eta erretiratu bitarteko hondartza bat. Marea bera, bizi denbora bat. Urrats txiki-txikiak ondo markatu direnak, edo arrasto ahulekoak ustez handiak ziren batzurenak. Izatez bete-bete, baina hondarra. Ilunartza, itsasoak gora, borratu da dana. Eta goizaldean berriz, hondartza bat urratzeko. Harriak, algak eta txirrak, tentagarri zain. Eta itsasoa berriz goze. Gure. Berbak, ikusi ezin dienak irudisetan jartzeko erabiltzen ditugun ahozko marrazkixak. Honek, berbak besteik ez die, benetako bizitzia kuadernotik kanpora bizi da, eta heriotza. Berbok, une guztixak zelan pasetan dien kontau gure daue. Denboratxo bakotxa esan, gugan pasetan dan arren, ikusten estan une bakotxa, igarri behin barik pasetan dan horixe. Eta horreitxik berbok, berbetan dau, neguko domeka goizonetako esangura grisa eta eurixa da. Azulak laino hartien galdu die, edurra useintzen da gertu zurixei, hotza sartzen da bihotzeraino konturatu bariko zirrikituetatik, eta akaberak. Eta igual bukatzeko gurak.